begiratzen duenaren araberakoa omen da dena. Begiratzen duenak ikusi duena sinesten badu, lehen ez zeuden aukerak sortzen dira. Batzuek magia esaten diote, beste batzuek itxaropena. Baina benetan zerbait lortuko duzula uste baduzu? Lortuko duzu. Horrelako zerbait esaten zidan beti amonak, eta horregaitik zerbait nahi nuenean, hortzak estutu, begiak indar guztiz itxi, eta pentsamendu osoan jartzen nuen arreta. Baina alferrik, ez zen ezer aldatzen, orduan amonak esaten zidan. Pentsatzea ondo dago, baina mugitzen ez bazara, lana egiten ez baduzu, ez du balio. Begiratzen duenaren araberako omen da dena, baita mundua ere. Dakigunez, mundua erraldoia da, herrialde pila daude pertsona askoz gehiago, ur gardeneko zein iluneko ibaiak, itsaso bare eta sakarrak, behetik ikus ez daitezken tontorrak eta tontorretatik eskura daiteken zerua. Gure planeta oso handia da, baina unibertsua kontuan hartzen badugu, ez gare zer. Puntutxo bat ere ez. Eta horrek esan nahi aldu horrez gaudenik. Ez, noski. 2020a urte berezia ari zer izaten. Ikusten ez genuen virus batek milaka eta milaka pertsonaren bizitzak arriskuan jarri zituenez, babesteko asmoz, etxean sartuta egon ginen luzaro. Gure aitak oraindik ere esaten duen eran, egon egin behar genuen. Nik ordea 12 bat urte izango nituen. Eta kalera irten nahi nuen, eskolara itzuli eta lagunekin egon, ez etxean sartuta. Oraindik gauza pila bat neuzkan munduan zehar ikusteko. 2020a urte beltza izan zen guretzat. Amona hil baizitzaigun, eta ezin izan genion agurrezan. Itxialdi hasi eta gitzira, zaharretxetik deitu ziguten eta amona oso gaizo zegoela esan. Ama gogor saiatu zen, behintzat berari sartzen utz ziesaioten baina alferrik. Ordu arte, seko aspertuta egoten nintzen baina, amona hilostean, tristezia eta bere falta usatzea oso saia egiten zitzaidan, eta askotan gogoratzen nintzen, txikia nintzenean, kontatzen zizkidan ipuinekin. Horien artean, bat asko gustatzen zitzaidan. Koloretako izpiluarena hain zuzen. Itxuraz, duela urte pila bat Segama inguruko baserri batean familia bat bizi zen. Animalia asko zituen, ardiak, behiak, txerriak, oioak, hauntzak, baita baratza eta zuhaitzez gozatutako lur batzuk ere. Seme-alaba guztiek egiten zuten lan antze, bizitza aurrera eramateko. Baina eskolarare joaten ziren, herrira, eta hor hasten ziren abenturak. Egun batean, alaba gazteena zigortu egin zuten eskolan. Hitz egin beharri zuenean hitz egin zuelako. Horregaitik, inoiz baino beranduago irten zen ikastetxetik, eta ez zeukan etxera itzultzeko inor. Hala ere, egunero egiten zuen bidea hartu zuen beste behin, baina egun hartan, zerbait arraroa gertatu zen. Baserrira iritsi baino lehenago erreka bat zegoen. Ez zuen sakonerarik eta zapatariekin jolasten pasatzen zuten uda hor. Gaura ordea hilberri zenez gero iluna zen. Eta agian horregaitik ikusi zuen eskatoak hain garbi tiztira berezi bat uretan. Hurbildu zen, zer ote zen ikusteko? Beldurtuta eta jakin minez aldi berean. Han, urrazpian, izpilu bat zegoen, inoiz ikusi gabeko kolorea jaurtitzen zituena, ez bat, ez bi. Alabak eskuetan hartu eta ez zion inori kontatu gertatutakoa. Gerora, hilberriro izpiluan begiratzen zuen neskak, eta pentsa ezinezko mundu, pertsona, bizidun lagun eta etxaiak ere ikusten zituen, eta noski. Historio hau abia puntu beste 11 ipuin asmatzen zituen. Horrela igaru nituen amona hilosteko egunak. Berak esandakoak oroitzen,
berekin bizitakoak errepasatzen desagerrezitezen. Eta une horietan zer esango lidakeen pentsatzen ere bai. Egun batean, amak irten egin behar zuela esan zidan. Eta zer egin behar zuen galdetu arren, segituan itzuliko zela bakarrik esan zidan. Aitak eta biok egunero bezala gure lanak egin genituen. Eta harik eta fiziko pizka bat ere bai. Bazkaria prestatzen ari ginenean etorri zen ama, eta nire logelara ekarri ninduen. Irri barrea raroa zuen, baina segituan esan zidan amonaren gauza jaso berri zituela, eta horien artean niretzako zerbait zegoela. Orduan konturatu nintzen, eskuartean iztegi baten tamainako kutxa bat zuela. Irrikaz paper marroian bildutako fardela ireki nuen, eta zer agertuko? Izpilu bat, baina esen magikoa. Neure burua ikus bainezakeen islan eta ez zegoen aparteko kolorerikan. Dena den, asko postu nintzen amonaren opariarekin eta ordutik, denbora guztian izpilua nirekin neukan, baita lotan almohadan azpian ere. Gau batean, ametzetan ari nintzela, abots bat entzun nuen. Ene lagun maitea, hilberri da. Ez alduzu lagunen berri izan nahi? Hasieran ametxetan jarraitzen nuela pentsatu nuen, baina betasalean ez ohikoa zen distira bat nabaritzen nuen. Horregaitik begiak irekin nituen, zer ikusiko, bada, almohada azpitik zetorren argia. Izpilua zen! Ez nuen neure burua ikusten, leioak baizik, eta bakoitzean pertsona bat zegoen. Baina ez nuen inor ezagutzen. Eta haiek ez ninduten ikusi, ez entzuten. Orduan, berriro ere, izpilua izketan hasi zen. Ene laguntza maitea, izpilu honek beste batzuen errealitateak erakusten ditu. Askotan, ikusten ez dena ez dela existitzen pentsatu dugu eta. Izpilu honek lehiok irekitzen ditu hilberriro ezagutarazteko munduan hemen. Gertatzen dena. Ireki dadia leio urdina, kresa alusaina dariona. Txikia ginenean, portuan pasatzen genituen orduak eta egunak. Amesten genuen, haunditutakoan, marinel izango ginela, eta mundua ezagutuko genuela, kresa alusaina soinean. Nork esango tezidan, une horiek izango zirela, laupareten artetik ies egiteko bidai txartel. 20 urte nituela utzi nuen herria, eta orain ezagutzen ez dudan postal bilakatu da. Baina itsasoak hor dirau, eta arekin hemen sarri akordura datorkidan kresa lusaina. 60 urteak igaro ditu jada, eta aitontzen hasia nago. Ilobak berak alaxe esan zidan azken bisabisean, aitonaren gero eta tankera handiagoa dudala. Ordutik igaro da, hilabete baino gehiago. Orain, telefono deiak sarriago egiten ditugu, baina ez da nahikoa. Luze daramat hemen, luze egi. Dagoeneko betea dutia zigorrosoa eta igaroak Espainiako espetxe gehienak. Gaitzak ere harrapatu nau, Almeriako zoku ilun honetan eta bista ere nigandik urruntzen hasia dago. Etxean behar lukeia da, baina urteen joan etorrian, gero eta urrunagon aramate etxetik. Zein da helburua? Inork gu ez ikustea? Eta ikusten ez pagaituzte, ez gaude? Arrebak azken bisitaldian sartutako marinel jertxeari eusten diot gauetan. Kresal usainaz sarriekin mintzo omen naiz eta itxasoko urekin zipristinduak ekartzen dizkita ropak. Eskerrak, kresal usainari. Hemengo usainak anzturarako kondena baitira. Zuentzat ez da filmerik eginen, telebistarik izanen. Isiltasuna, itxukeria eta egurra besterik ez.
horia, gutuna zales betea. Urrun nengoela akordatzen naiz. Urrun, oso urrun, nain ondik urrun. Urrun eta bakarrik, eta urrun besterik ez. Hala sentitzen zaitut sarri lagun. Urteak dira, munduaren beste aldera joan eta itzuli ezinean zarela. Zu urtean behin ikusteko, hegaldi bat eta bi eta jendez betetako autobus zahar bat hartu behar ditudala. Bairro Kilombo kalera iritsi arte. Postalak eta gutuna bilakatu dira zugana iristeko bide. Oinei eragotzi dizkieten kilometroak eta kilometroak egin dituztenak. Eta orain, altxorrak. Bakarrik daudenentzat, altxorrak diren postalak. Berlingo Brandenburgoko atearena. Noizbait harresiari ahoa ireki ziona. Edo Txinako harresiaren argazkia duena. Museo bihurtutako gudarioia. Guggenheimen ondoan dagoen pupi. Hau ere, itxita dauden margolan eta eskulturen zaindari. Eta ezin izan genion izen guk jarri. Habana Viejako kale bat. Hango berotasuna senti dadin. Segoviako akueduktoa. Iritsi dakigun ura barrura. Lodosako piperrak. Guretzako mana izan daitezke. Saharako kanpaleku bat. Denok ditugulako ikusezinak diren mugak. Ume batzuk irribarretsu. Denok merezi ditugulako askatasun helmugak. Leio beltza, asfalto zapore lakarrekoa. Atsegin dut bidaiatzea, bereziki Afrika maite dut. Goitik behera ezagutzen dutia, eta albezain pronto hegazkina hartu eta han izango naiz berriz. Baina badira gogoz kontra egin ditudan makina bat bidaia. Bide bakarra zirelako lagunak ikusteko, lagunei maitasuna eramateko. Kondu zibili behar da ordea. Inertziak xurgarazten dizuten bidaia asko egiteak iparra galarazi ezazuke eta. Urteak daramatzat ezagutzen ez ditudan arrotzek agindutako lekuetara joaten. Pariserako joan etorriak, eta ondoren Madrid, León, Valencia, Andaluzia. Frantzian hasi eta Espainiar estatuko txoko guztietara zabaldu dituzte. Beti, geroz eta urrutiago, eta urrutiago. Kalkulu matematikoa egingo bagenu, bidaiatzen pasaditudan ordu guztiekin, ez dut batuketa hori egin nahi. Gehiegizkoa izango litzateke. Gogorra da bi munduren artean bizi zarela sentitzea. Etxean zaudenean, ez zaude guztiz etxean, zure buruan zati bat beti dago espetxean. Han eta hemen bizi gara. Eta urduri, beti adi. Estado de normalidad. Normaltasun egoera bilakatu da gugan alarma egoera. Lakarra da egoera. Naiz eta laguna aurrean duzunean, erakusten diozun azalaren gertutasuna eman doaintzan. Ez da xamurra zure partez beste norbait joaten denean ere. Ez den istripuri gertatzen. Ea bisita egiteko moduan diren. Ea kristala zeharkatzen duten barreak egiten dituzten. Espetxea ez da etxea. Eta neure etxea asfaltoa dela iruditzen zait askotan. Asfaltoak zapore lakarra du. Nian itxatxia gelditzen zaizu eta gasolina usainak belarriak tentetzen dizkizu.
ez zote da inon zuri piztuko. Eta orain, hori ere ez. Konfinamenduak egoera okertu digu, nola ez. Orain hain ezaguna zitzaidan asfaltoa ere ukatu egin didate, eta ezin egon areagotu. Telefonoaren txirrina bihurtu da orain zubi. Ni ondo nago Itziar eta zuek, gure txikia, gu ere ondo gaude Amaia. Eta hor, zelan hor, eutxiko diogu bai. Baina bada garaia, mendeku gozea duen behartutako itxialdi horri ere bukaera emateko. Ez da? Eta azkena, leio berdea, bezarka den maitalea. Aitona Amonek grazia egiten didate. Izeba eta lenguzuekin, elkarri ikusteko konektatzen garenean. Ze beti ahazten zaie zerbait. Dela mikrofonoa aktibatzea, dela kamera aktibatzea. Nik laguntzen diet, noski. Baina lehen da bizi eurei uzten diet proba dezaten. Amonak niri esan ohi dian moduan, probatzen ikasten da. Bada proba dezatela. Izebak dio, orain denok gaudela aita eta amaren antzeko eta inoiz baino indar handiagoa egin behar dugula elkarrengandik gertuago sentitzeko. Valentziako espetxean jaio nintzen duela 12 urte. Oraindik ez dut gurasoak bisita gelatik kanpo ezagutzeko aukera izan. Horregatik askotan galdetzen diet aitona Monei eta Izebari nolakoak ziren nire adina zutenean. Zer gustatzen zitzaien, zer ez. Noizbehinka argazkiak begiratzen ditut eta ahotsak jartzen dizkieta azaltzen direnei. Edo neure burua sartzen dut irudian eta bizipen edo gune horretan amesten dut begiak itxita. Zergaitik ez dauden etxean ere maiz galdetzen dut. Eta zergaitik ez dauden irekin. Baina galdera horiek ez dute erantzunik. Bada atentzio ematen didan argazki berde-berde bat. Landare, zuhaitz, mendi, zelai, dena da berdea. Eta erdi-erdian aita dago. Gazte, ni oraindik jaio gabe nengoen eta amak eta aitak ez zuten elkar ezagutzen. Aita zuhaitz bati besarkatuta dago. Mozola aurpegiarekin. 6 urte nituela Amonari zertan ari zen galdetu nionean, zera erantzun zidan. Etxerako lanak egitetik ihesi. Aitonari galdetu nionean, ez zidan gauza bera esan. Hire aita beti izan duk oso natura zalea. Aitaren erantzuna beti bezala, sinesgaitza izan zen. Baina politena ere bai. Besarkadek sekulako indarra daukate maitea. Gaso dagoena senda dezakete, eta bakarrik sentitzen denaren bihotz uzkurtua kolorez bete. Besarkadak barruan sentitzen duzun hori batetik bestera pasatzeko zubia dira. Egun hartan tristen negoen, eta zuhaitza besarkatu nuen. Une horretan bertan asko hobeto sentitu nintzen, eta aldi berean, zuhaitzari ere
hostoak berdetu eta loreak irteten hasi zitzaizkion. Gezurretan ari zen aita, betiko moduan. Historioak alaitzeko gezurrak dira, ipuinak iraitz. Esan eta kontu kontari hasten da. Pirata kuadrilarekin, tabernari ankerrari eginiko lapurretaz, edo getariara tiburoien gandik iesi iritsi zerekoaz. Ipuinarekin ikasi nuen besarkadak zein garrantzitsuak diren. Zein garrantzitsua den elkar ukitzea. Horregatik, gauero ohera sartu aurretik, aitak eta amak gazte zirenean landatu zuten zuhaitza besarkatzen dut nik ere. Amonaren baserriko dotorena. Horrela, euren kaiolako barroteak zeharkatu eta nire maitasun eta indarra haiei eramaten diet. Maitea, hau da hilberri honek ekarri diguna. Orain, zure esku dago jasotakoarekin zeregin. Egun sentia gerturatu ahala, izpiloaren ahotsetargiak itzaltzen joan ziren. Berriro ere, neure burua soilik ikusi arte. Izpiloa itzali egin zen baina ordurako, nire barrenak argitu zituen. Munduaren aldi bereko handitasun eta txikitasun horietan, gu bizi ginen errizar eta txiki honetan, baziren unibertsuaren osoan ere, kabi ezinezko hainbeste bizipen, hainbeste injustizia. Baita beste hainbeste desira ere, bizitzeko desira zuten entzundako ahotsaile guztiek. Mendeko eta gorrotorik gabeko bizitza bizitzeko desira. Bakean ala, behinik behin bakeransko bidean bizitzeko desira. Konturatu nintzen, izpiluak mundua erakutsi zidala. Ordura arte, itxo egon nintzela. Ez hori bakarrik, ni ere presoa nintzen, konfinamenduak hartutako presoa. Ahotsaien sentitzeko era nirearen antzekoa zen. Amona ezinagurtzeak sortu zidan zuloa, uste baino gehiagoren minak betetzen du. Sufrimendu ere ez da ikusten, baina ederki asko sumatzen da, eta zorionez irekita ditugun zauriek batu egiten gaituzte. Ohetik altza eta leiora gerturatu nintzen, ura zabaldu eta arnazaldi sakona egin nuen. Neu ere desirak hartu baininduen goiz hartan, hain justu bestelako egun batera zabaldu nahi nuen leioa. Konturatu bain nintzen, egiaile guztiak ikusezin ziren bitartean, nork berea bakarrik ikusten zuen bitartean, egunak berdinak izango zirela, eta anzturan ustelduko zirela, herri honen baitan, kabitu ezinik diren bizipen horiek guztiak. Beraz, leioa zabaldu nuen, barruan eskutuan biziden hori guztia, kanpora plazara atarazedin, ikusedin. Orduztik, hilberriro, plazara irteten naiz izpilu eta guzti.
nahi duen orori erakusteko asmoz. Mundua ez dela bat. Begiradak zenbaezinak direla eta infinitua dagoela norberaz gaindi. Are gehiago modu honetan, batzen eta gehitzen ari gara giltzapean diren horien leio eta ateak ireki daitezen pres gaudenok, daudenak, zaudetenok. COVID-19ari aurre egiteko konfinamendua neurriak hartzen dituelarik frantses gobernuak horrekin batera frantses presondegietan dagoen egoera larriari aurre egiteko hainbat neurrien berri emango du martxoaren 25ean. No, kastapen batean neurri horiek baldin badira alde batetik aurre egiteko gain populakuntzari bainan baita ere presondegietan COVID-19aren aintzinean langilean dauden presoen egoerari aurre egiteko, aipatzen baitziren preso gaixoak eta 70 urte inguruko presoen egoera, iragarpenarekin fite ikusten da, gobernuaren helburua dela guztea presondegi berezi batzu, direnak preventiboak eta kondenatikiak dituzten presondegiak, hor delako zenbaiten gain populakuntza, azkenean hor direla COVID-19 horren kudeaketan, pertsonen egoeraren kudeaketan baino, erabat bazertzen direlako agenda hortatik edo neurri horietatik, lehenik eta behin legeri antiterrorismoa pean kondenatutako guziak, baina oroak kondena ertain eta luzeak dituzten presoen egoera. Donc horrek zer eragiten du, behera egiten du. Gaur egun Euskal Preso Politikoen kolektiboko seikide, normalki neurri horien baitan kanpoan egon liratezkeenak, ba beti preso direla, hor direlarik Josu, Jon, Jakes, Txistor, Gurutz eta Ibon. Gehienak 75 urte baino gehiago dute eta patologiak dituzte eta Ibon, ba orain oso ezaguna den kasua, eritasun larri batekin dena. Donc, baztertzen da, berriz ere baztertzen da posibilitate bat legearen baitan bideratzeko gaur egun onartzen ezinak diren egoera batzu. Donc, guk lehen momentutik salatuko ditugunak eta berriz ere agerian uzten du egoera horrek fiskaltza antiterroristaren papera gaur egungo egoeran, baina oroak fiskaltzen papera. Azken asteetan edo hilabetetan eman diren erabaki juridikoak baldintzapeko askatasuna mailan edo kondenen suspentzio mailan ez balitz egon fiskaltzan antiterrorista horren deik, gaur egun Ibon Fernandez iradi edo Txistor bat edo Lorentza bat bakartua dena joanen egongo liratezke konfinaturik hauen senideekin batera. Orduan, argi berriz ere larrialdi horrek ade agerian uzten digu nun dugun hor korapiloa eta zertan dagoen frantses estatua, ez? Alde batetik salbuespenezko ikuspegitik segitu mantentzen preso edo euskal presoen auziaren geroa eta bermentoan korapilo nagusi hori dena fiskaltza antiterrorista horren jarrera dena presondegia azken eguneraino eta batzuentzat presondegia eriotzeraino. Eta hor ditugu bi korapilo nagusiak
korapiloak eta ejonkak ere bilakatzen direnak edo direnak ken hilabeteetan Ipar Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herriko delegaritzarentzat. Orduan, ba, ia da garai honetan egin daiteken guzia egitea komplikatua dela, besteak beste karrikan aldarriak jartzearena eta gobernuari lugalde oso baten kezka eta segea adieraztearena, baina hortan dugu konfinamendu horren biharamunean ejonka, hau da karrikaren berreskuratzea. Orduan, segur dena da konfinamendu hortatik ateratzean salbu espenezko neurri horiekin bukatzea izan behar dela denen erronka, ez da etxeratze biderik egiten ahalko hemen pentsatzen bada salbu espenetik tiratuko dela bide bat. Salbu espenak gaur erakusten digu sei pertsona hoien egoeraren lagitasuna eta gero badugula indar handi bat egiteko fiskaltza antiterrorista horrek bere jarrera alda dezan, onartu dezan aietez geroztik egindako bide guztia, onartu dezan bide horrek orain eskatzen duela logiziel aldaketa bat. Kaixo, Olivier Naiz, abokatua Ginebratik, Suizatik, unas reflexiones sobre derecho internacional, derecho de las personas presas y pandemia. El 20 de marzo el Comité Europeo de Prevención de la Tortura publicó unas declaraciones muy contundentes llamando sobre todo a los Estados miembros del Consejo de Europa a reducir drásticamente la población carcelaria para proteger a los presos y presas de la pandemia. Todo lo que está en la legislación nacional se tendría que aplicar para facilitar liberaciones, renunciar a detenciones preventivas, liberaciones condicionales, liberaciones anticipadas, aplicación de penas alternativas, todo lo que se puede hacer para que las personas salgan de la cárcel, pues se tendría que hacer. Este tipo de recomendación, esta recomendación ha sido adoptada también por la Oficina de Derechos Humanos de Naciones Unidas. La alta comisionada Michelle Bachelet insistió en particular sobre la situación de los presos y presas políticas como colectivo vulnerable y más expuesto a que al final este tipo de recomendación no se le apliquen, siendo siempre los últimos y las últimas a beneficiar de este tipo de medidas. Estas recomendaciones, estos llamados han llegado a los gobiernos francés y español, aunque entiendo no sea su prioridad aplicarlas a los presos y presas del colectivo. Pero es importante insistir en que es la primera vez, probablemente en décadas, que las organizaciones internacionales principales, las grandes, ponen sobre la mesa y como prioridad la situación de los presos y presas y llaman abiertamente a una reducción muy drástica e importante del número de personas detenidas. Quizás no sea suficiente, pero en estos tiempos difíciles que sea por lo menos una semilla de esperanza. Presoena ere, bizi ditugun egoera berezi hauetan, presoek are bereziagoan bizi dituzte. Guk hemendikan eskatzen dugu aldaketak ematea, presoen egoerari buelta bat ematea, larriki gaixo dauden presoak etxean egotea,
adin nagusia diren presoak ere etxean izatea, eta hiru ordenak eta dituztenak ere gradu progresioarekin bere etxean egoteko aukera izatea. Gaur ere, gure etxeak aldarriz beteko ditugu eta gure etxetikan kalera ateratzea eskatuko dizuegu. Denek gure presoen etxeatzen prozesua hasteko, gure lehioak irekiko ditugu eta salospeneko legedia bukatzeko amaitzeko eskatuko dugu.